ezki kontu kontari. Voila, begira, izarrak daude. Izarrak gaueko zaindari ausartak dira. Nire ustez zeruan dauden pilotak dira. Ez, estralurtarrak dira. Une-iunak argitzen dituzten argiak dira. Ez duzu ideiarik ere, izarrak gasberoko bolak dira. Nik daukat arrazoia, estralurtarrak dira. Ez, une-iunak argitzen dituzten argiak dira. Nik daukat arrazoia, gaueko zaindariak dira. Pilotak. Ez duzue arrazoirik. Gasbolak, nik daukat arrazoia. Ea aurrak. Lasaitu. Eztabaida honekin ez dugu ezer lortuko. Kondaira bat kontatuko dizuet, eta gauza oso garrantzitsu bat ikasiko dugu. Elefantearen eta itxuen kondaira. Antzinan, gizakiak, iratxoak eta mota askotako animaliak bizi ziren Indiako lurralde zabalean. Izan ere, beraien jainko askok animalia itxura daukate, eta behiak guztiz sakratuak dira. Hau horrela, bazen India iparraldean, mendi tontor baten tontorrean, 5 itxu jakintxu bizi ziren jauregi eder bat. 5 itxu jakintxu? Bai, eta 5 itxu jakintxuak beti zebiltzan eztabaidan. Arrazoia nork zuen jakin nahian. Arrazoia zertan? Denetan, edo zergatik eztabaidatzen zuten. Haiek arrazoi zutela eta besteak oker zeudela frogatu nahirik. Egun batean, animalia berri eta bitxi bat iritsi zen herrira. Elefante bat. Itxu jakintxuek ez zuten inoiz elefanterik ezagutu, eta ez zekiten ze itxura zuten. Nik ere ez dut inoiz elefanterik ikusi. Ipuinetan bakarrik, oso politak dira. Elefanteak nire animalia gogokoenak dira, oso azkarrak direlako. Ni elefantea naiz. Itxu jakintxuek elefanteak zein forma zuen aztertu nahi zuten. Horrexegatik, banan hurbildu ziren elefantearen gana. Animalia ukitzera eta aztertzera. Aurreneko itxua oso baxua zen, eta elefantearen hanka ukitzera baino ez zen iristen. Bigarren itxua oso altua zen. Horregatik, elefantearen bizkar eta buru osoa ukitu zitzakeen. Baina hain altua zenez, ez zuen hortik behera ezer gehiago ukitu. Ezin zen makurtu? Ez zitzaion okurritu. Hirugarren itxua, beldur handiz hurbildu zen elefantearen gana, besoak luzatuz. Animaliaren letagin handiekin talka egin zuen. Letaginen forma eta gogortasuna hain deigarriak iruditu zitzaizkion, non ez zuen beste ezer aztertu. Laugarren itxuaren txanda iritsi zenean, elefanteak jolasteko gogoa zuen, eta bere trompa luzearekin inguratu zuen itxua. Trompa besarkada! Bosgarren itxua guztien artean zaharrena zen. Elefantearen atzeko aldera hurbildu eta bere buztan iletsuarekin egin zuen topo. Buztanak aurpegian kilimak egin zizkion. Itxu zaharrak elefantearen buztana baino ez zuen ukitu. Inork ez zuen animali osoa ukitu, bakoitzak atal txiki bat besterik ez. Hori da,
baina denek uste zuten elefante osoa ukitu zutela. Itxubasuaren arabera, elefantea ilez betetako eta azazkal handiko zutabe lodi bat bezalakoa zen. Elefante hori oso arraroa da. Nire osaba Felipe dirudi, musu eman eta askura ematen du. Itxu altuenak, elefantea oso animalia zabala, handia eta buru handikoa zela zioen. Hori dortoka supererraldoia da. Hirugarren itxuak, elefantea bi adar handiko animalia zela azaldu zuen. Horrek ez dirudi elefantea. Bai, elefantea baino, Indiako behi sakratua dirudi. Laugarren itxuak, elefantea suge luze baten antzerakoa zela ziurtatzen zuen. Hori elefante bat alda. Anakonda erraldoia, kontuz! Oi! Itxu zaharrena barrezka ari zen, haren ustez denak oker zeuden. Elefantea sudur luzea eta iletsua zuen izaki bat zen. Itxuetako inorketzekien elefante bat zer zen. Deskribatutako elefante horiek estralurtarrak dirudite. Edo monstruak. Hala ere, denak arrazoia zutela ziur zeuden. Horrexegatik hasi ziren eztabaidan. Zutabe bat bezalakoa da, zioen itxubasuak. Ez, handia eta zabala da, zioen altuenak. Ez duzue ideiarik ere, sugearen antza du. Nik daukat arrazoia, animalia adarduna da. Ez, sudur luzeko animalia da. Eztabaidan ari ziren etengabe. Eta horrela igaro zituzten egunak eta gauak. Hori bai alferrikako eztabaida. Inork ere ez zeukan arrazoi. Inork ere ez zeukan arrazoi eta aldi berean denek zeukaten arrazoia. Elefanteak ez alditu zutabeak bezalako hankak. Bai. Eta ez aldu gorputz handia eta zabala. Bai. Eta bere lehetaginak ez aldira handiak eta zorrotzak. Hori egia da? Eta ez aldu trompa luze bat. Bai. Eta bere buztana luzea eta iletsua da, ezta? Hori ez zientifikoki zuzena da. Ikusten, denek arrazoi pixka bat zeukaten. Denek ezagutzen zuten elefantearen zati desberdin bat. Baina ez zuten elefantea osorik ezagutzen. Egia da, eztabaidari utzi eta elkarrentzungo balute. Elefanteari buruz askoz gehiago jakingo lukete. Nire ustez, guri gauza bera gertatu zaigu izarrekin. Denok arrazoi pixka bat daukagu, baina ez dugu dena ezagutzen. Eztabaidatu beharrean, elkarri entzun diezaiokegu eta izarrei buruzko gauza gehiago ikasi. Oso ongi nire txikitxok, ikus dezagun. Izarrek piloten antza dute. Gas pilota erraldoiak dira. Gauez ateratzen dira. Gau iluna argitzen dute. Eta unibertsoan daude lurretik oso urrun. Denok zenuten arrazoia. Eta elkarrentzun ondoren, izarrei buruz gauza gehiago dakizkizue. Eta orain, nire txikitxok, ohera joateko ordua iritsi da. Ondoloin. Bihar arte. Ondoloin. Ondoloin. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta tera dadila gukapiko basoan. Hurrengora arte, laguntxok!